Nafarroa eta Araban 200 kilovoltioko goitentzioko linearekin lotzeko asmoa du Red Eléctrica de España enpresak, baina egitasmoak bizilagunen eta erakundeen kritikak piztu ditu. Linearen ibilbideaz eztabaidatzen ari dira egun hauetan PSE eta Red Eléctrica de España. Linea Esteigerritik eta Arabako mendialdetik igaro daiteke, edo iparralderago, Zakanatik. Alberto Frias, autopista elektrikorik ez, plataformako bozeramaileak ez du uste linea beharrezkoa denik, eta oso kezkatuta dago goitentzioko lineak ingurumenean, bizilagunen osasunean eta inguruko ekonomian eragin ditzakeen kalteekin. Proiektua esaten duena osasunerako ez dira kalteak ekartziko eta alde horretatik ez dira aztertzen. Bere garaian TEDER garapenerako, Lizarraldeko ganeraperako instituto bada, eta alderratik ja azpimarratzeko zein dira momentu honetan, bai Nafarroan, bai baitaren Araban, zein dira ekonomiko aldetik aktibidade funtseskoak, eta hor oso horreza da, lehenengo sektorekoa normal agertzen dena hor, badago baita ere denominaziones de origen batzuk, baita ere baratxuria, baita ere mahatzarentzat, eta ez da beste batzuk, eta bereziki, kaso honetan Araban, badago, pagoak pilo bat dira hor frondosak zuten dutena, baina bereziki pagoak eta pagoen basoak egingo dira kalte handienak, baina ekonomiko aldetik hori forestal aldetik ez da aztertzen, normal, momentu honetan ze pertzetara dago, baina beste aldetik esaten duena hirugarren sektoria, bereziki turismoa, hor agertzen da adibidez, Ferrocarril Basko Nabarato intzinakoan momentu honetan bia berde bat ditzen dela eta hori, eta baita ere Santiagoko ibilbidea edo famaturik Camino Santiago do, horiek kalteak dutena. Hiru helburukin jaio zen autopista elektrikorik ez plataforma. Herritarrak informatzea, ondorioen berri ematea eta kontzientziazio lana egitea. Informazioa zabaldu, dago informaziorik. Bigarrena izan zen pixka bat azaltzekoan neurriak, espiagetoko neurriak, ze kalteak ekarriko dukena edo posible zen, eta beste aldean baita ere oso argitzeko alde batetik. Eredu energetikoa eta suministro edo linea edo maila desberdinak zagartketzen dutenak ja Euskal Herrian nahikoa direla. Demanda dago momentu honetan eta mendik aurrera eta 20 urteta baino eta 40 urtetarako, eta alde horretatik, gure asmo izan zen, plataforma da hau informazioa banatzeko, beste batzuk kontzientzia hartzeko auzokudeetan eta hirugarrena alternatibarik ez. Benetako alternatiba da erabiltzen duen momentu honetan mailak, goiz tensioko mailak erabiltzea. 11 ekimen antolatu ditu plataformak. Urtarrilaren 31ean esaterako, 28 udalerritan herri galdeketa antolatu zuen. Orain dela zenso osoarekin, 28 udaletxe horretan, dira ez dira 4.000 persona, 3.000 eta piko, eta iaia 160 agertu zen urnetan, bere botoa emateko, botoa oso simple zen, goitenzioko maila bai edo ez. Ezen beste galdera tranfuso edo zer. Eta alde horretatik baita ere, horiek 160, baina 159an, iaia 98ko, 118ko persona esatun duena ezetz. Eta hori da pizka bat, zensoa dago momentu honetan, persona gehienak esaten duena ezetz goitenzioko maila proiektuari. Manifestazioa bat Gasteizkurian, hori azaltzeko eta hurbiltzeko hiritarrei zein dira arazoak. Lema oso argitu zuen, gure herrian etorkizunaren defentsan goitenziorik ez hemen ez inon. Hori zen mensaia oso argia.